Aurten pandemiagatik hartuko diren neurriei adi egongo gara, baina Gabonetan piztu Getxoko dendak da luz a los comercios de Getxo kanpainarekin hasi gara jadanik. Bereziki segurtuta dauden merkataritzari eta ostalaritzari laguntzeko, eta herritarrak Getxo erostera eta kontsumitzera animatzeko. Bizkaik busuko autobusek eta autobusetako markizinek eta metroko geltokiek publizitatea dute udalerrian kontsumitzera animatzeko. Kanpaina sare sozialetan mugituko da hainbat bideorekin, eta helburu berberarekin Getxo enpresa, Algortako dendak eta Romo bizirik elkarteek hainbat ekimen antolatu dituzte. Gainera, gaur, ostiralean, Gabonetako argia piztuko ditugu, eta egun nabarmenetan Romo ikastetxe publikoaren patioan aparkatzeko aukera ere izango dugu.